Maria Luisa Meso Loroño naz, Larrabetzuko. Magisteritzan Ander Manterola, eta eure tartean Mikel Zarate be bai. Baina Mikel Zarate gehiaudeko gogoan magisteritzan barik ikastaro bat. Ni Terese Manterola naz, zean iztarra, 56 jaioa, eta Mikelen testoen bitartez alfabetatu nintzen euskeraz. Gero magisteritza zinoan, justo derion, lehenengo urtea zan derion, eta euskera asignatura be bai, Anderrek emote euskun, eta Mikel Zaraten testuak. Magisteritzako kursoa amaitu eta gero uden udako ikastaroak egiten gendu zen, eta hor bai Mikelen berak emote eusku zen euskerako klasea. Nik beragaz gogoratzen nazena da, lezamakoa da, eta lezamakoak Larrabetzukoagaz beti ukidore. Pike edo, apurtxu bet, arroak zirela, eta bar. Eta egia esan, Mikel bazan apurtxu bet, danen ganetiko lan oilartxo moduen oso zabala, alaia, eta beti berba egiten eban niretzat askotan kantetan egongo baliz lez, goitik. Eta, egia esan oso ondo konpontan ginen, neskatila beragaz, batez be, adarra joten, oso alaia zan, dotorea zan, dotore joatea guztetan jakon, eta gero, bera jau bezan, han, erare baten bera miresten gendule, bera jau bezan. Gogoratzen az beraz, fizikoki beti irribarretzu eta janskeran abarketak. Karo, guretzat, erderea referentzia izatetik irakasleengan, derrepente, irakasle baten referentzia eta euskerea. Zan, orduen, kontraste hondie, niri kontraste hondie injatan. Eta, egia esan, asko ikizinoan beragaz. Mikelegaz gehiago gogoratutenaz, bizien bai hilda gero, bere testu berak idatzitako liburuek. Eta batez be prosagaz. Gehien nabarmenduko neukena da Ipuin Alegi Mingotzak, niretzako izen zalako aberastasun bete hizkuntzaldetik, bai hiztegia, eta gero ez bakarrik hori. Alegi ezelan deukien irakaspen bate beti ikasi ahal izan dut hortik, eta neupe aukera eukidot, gero nire lanean erakusteko. Alde batetik, ikasketa beti erderaz, etxean beti euskeraz, da etxeko giroa eraren baten irakurtzeko eta idazteko, naiz de zuzenez, baneukazan ni referentzia batzuk etxekoak. Osaba Badea, Gabirel Manterola eta Ander lehenguzue aitena etxekoa zirean. Orduan, etxeko kontulez hartzean noanik, urte noanean, karrerara eta gero udako ikastoretan, ez da etxeko kontue, badau besterik be eta kanpokoa dana eta ez etxekoa, orduan horretan bere izin zen niretzat referente bat, kanpoan be euskera egoala, euskal kultura eta bat eiteoala nire etxeko giroagaz, ezta?